aldizkari ofizialetan agertu diren neurriak eta beharrak aztertu dugu, horiek martxan jarri dugu, eta bueno, neurriak dire, bai, aforo txikiagoa, segurtasun distantzia mantentzea, eta bar, eta beste aldetik, ba, zaretik eta beste antxokitik heldu zaizkigun, ba, proposamenak, ideiak eta hori aztertu dugu, eta izan aldugun neurrian, ba, gurean jarri dugu. Tarea, egon da hor gainean, ba, zalantzak eta horako gauzak aztertzen, eta ba, nik ustez antxoki bakoitzak bere moduan edo bere kauan egin du balduen. Badau protokolo bat irterak eta sarrerak egiteko, ba, lehenik eta behin hori, aforoarena. Beste aldetik, distantziarena, ezin da, bai hori, erabili bestea, lana dago paneletan jarrita eta oso argi. Guretzako lan itxela izan da, ez? Batez ere, teknikarientzat eta gerentearentzat. Badirudi, holan gauzako lan toltzen diren, eta ez, lana itxela izan. Konpainiak nahi dutena da lan egitea eta oso presa izan da, oza, bere aldetik lana izan da, ba, harrera oso da. Genezake, ba, etor daitezela tranquil, lasai asko, eta nire ustez ba, tabernetan baino segurtasun durian handia bat dagoa. Orduan, ba, hori, etor daitezela lasai asko.